Gaur egun, herri batzuetara errege magoak helikopteroz iristen dira, bai, helikopteroz. Hemendik gutxira, patinete elektrikotan iritsiko diabla kaxa hori horietan sartuta oparita guzti. Ohitura denak aldatzen ari dira mordo bat, baina ez denak astotxo egun alaskaon, ez da aldatu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Arantxa Garmendia, ongi etorri, zer moduz? Ondo, mila esker gonbidatzegatik. Hore bat, zu etorri izana, Arantxa da, astotxo eguneko antolatzaretako bat, eta, igandia izatea, ez da, erregeta gero, noiz izatea zehazki hau? Bai, beti izaten da, igandea, errege egunen ondorenen. Etortzen da, lehendabiziko igandia, ez da? Aurten, urrengo egune da. Eta gaur ostiala, bi alarun bata, igande hontan izango da horren, ez da? Zazpian, bai. Ze ona, bueno, noiztik handa hau martxan? 1652 urten hasi zan, hasieratik, eta ondorenen, urtero eginda, eta ospe handi hartu do, astotxo egunak. Eta tradizio berdinak jarraitzezu, ikusi zuen bezala gauza asko aldatzen dira, baina astotxo eguna hortxe jarraitzen du dan bezala. Eta gozo gintza egiten, zemuz moldatzez, Bueno, guantxe ikusiko dugu. Familia nobegoa dare. Bai, gaur familien gaude. Ingo deuna da flantxo bat, turroiakin, eta gero lagungarri, perretxiko berezi bat. Adi lagunak. Bueno, Arantxa eta laguna garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, ingo deuna esan deuna hemen flana ingo deuna da, bueno, hemen azukre dakat, karameloiteko, azpin bota, eta gero ingo deuna da, osagai hauek denak naztu, eta flaneran sartu, eta laberatu baino marian. Hemen dazkauna arrautzak, esnia, azukre, eta turroia. Turroia ingo deuna da, honek dazka 280 gramo. 200 gramo erabiliko ditugu, puxketa bakenduko jau, begira, berdin du 180 botatzen bai jo, o 210. Pusketa botako kenduko jo, zertako? Zeratik, angeo pusketa hori, flana platera eratzen duen gainean, pusketa batzu botako xio turroian gainean, bale? Bueno, hau izango da, errezeta bat. Eta hau izango da, beste bat. Hemen ingo deuna da, gaietatxo bat. Gaietatxo hau prestatzeko, ingo deuna da, azukre eta arrautzak baino marian pixka tarrotu, azukre dena juna arte, ez dugu altza bergeiegi, baizik eta pixa zuritu, eta hoi dakaunian prest, ingo deuna da, gainuntzeko osagaiak nastu. Nastuko dugu irina, armendolen irina, jengibre hautza, kakaua, eta hemen dakau kanela. Ingo dugu baitare laranjan enraiadura bota, zuko este botako raiadura kasu hontan, eta dena nastuko dugu, utziko dugu reposon, eta gero formatxok ingo ditugu. Tronkito kalde batetik, eta txapelak bestetik. Eta gero, gaietatxo horiei forma eman dio, baina kolore eman berdio. Zertako, amaninta baten itxura emango dio. Orduan, enborra txuriz margotuko dugu. Nola? Hemen dekau azuke txurila, urpixaketik nastu, eta testura utziko dugu tempura baten antzea. Ingo duguna da, enbortxoiek txuriz margotu, eta beste alde batetik, hemen dakau kolorante gorrila, baitale azukre txurila, ur pixkatekin nastuko deu, ingo deu nasketa gorri antzeko bat, eta hori txapeletan botako deu, eta hoi gutxi balitz, hemen dakau azukar bolaua, hola amanita muskarien olako puntito txurila topatzeko gorrilan gainean, eta hor txokolate pixka dagau, izango dana enborra txapelakin pegatzeko, beste gabe, bale? Eta bueno, hemen esan deu zeingo deun, eta guain lana banatuko ditut. Beitu, zu lagunduko jazu, azukre, nastuko zu esnekin, gero turrona hemendikan aterako dezu, hemen plastiko pare bat dazka, barruan daka erabiltzen deuna laneako, eta gero izteko ondo kontserbatzeko. Ingozuna da iriki, pusketa hori hartu, eta dena emango izut, bol baten nastutzeko, bale? Oso ondo. Bale, hemen lagako izut, nik ingonuna da, lehendabizi turroia hartu, berta bota, eta birringailua eta esne pixkatekin saiatu hori ja pastatxo bat iten. Eta pasta hori prestakaunean, azukre, arrautzak eta dena nastuko dugu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan deun bezala, ni azukre prestatukoet moldetxon gainean botatzeko,
eta gero jungo naiz masatxua prestatzen. Gura izakego? Gura izea bihar dituzu? Bai, noski, badazkat. Bai, pixkata mutza dago hemen, Plastikoa nahikoa mutza. Bai, tori, hemen, gora izetxuak, eta listo. Eta esan deun bezala, hemen karamelo botako jot, eta hemen baino maria iteko ura jarriko jo, Bale, lapiko katea goitut, bat, baino maria iteko, nik esan deten nasketa iteko, eta beste bat aterako dut txikitsuagoa, karamelo martxan jartzeko. Bale, eta hau esan da, guain bai ja... Joseba horrela? Bai, oso ondo. Hor beste plastiko txo badaka, Ah, beida. Bai, bitu, bigarrengo badaka, o elaborazioan erabiltzen deuna. Hain fina da. Bai, hain fina da. Igual labanak kada ematen bai osuz fuerte, igual satituko dezu, Bai. Oiden, bikain, ezin hobe. Eta hau esan da, mingaina ematen hasi berria, eta jakin behar deu astotxo egunan segertatzen da. Bai. Bakiz, laskaotarra zerala eta laskaotarrentzako egun handila dala, Egun oso berezi da, laskaotarrantzat, nik esango nuke, ospe handiko, lehen esan deun bezala, 200 urte pasatxo badie, hasi zela, eta zati asko ditu egun honek. Alderri batetik, bere jatorrie konbentu monjetan hasi zan, 1952 urtean, eta, bueno, irudikatzen zuen, anazaltze zuen, familia sagraduaren iesaldia, Egiptoko iesaldia. Eta protagonismo nagusie iesaldi hortan astotxok hartu zon. Ze inguruko herriskako umeek, familiak etortze zien, eta umeak etortze zien, oparikin astoari emateko, jan emateko, hau da, hartaburuk, mila gauza. Oparik, baina astuantzako. Astuantzako. Horrekatik hartu zon garrantzi astotxok. Eta monjak, hain zuzen, horren erantzun bezala, obleak ematen zituzten. Eta oblea sari horregakin, ondorenen, salbentan jartzen die obleak. Parte hartzen dez, salbenta hortan, bai. Zuk hartzen dezu parte salbenta hortan. Bai. Oblea ze saltzen dira, beti elizan ematen dira txiki horiek, o lauki guztik, lauki osoa, bai. Turroia egiteko erabiltzen dian horiek, ez da? Bai, eta bueno, jende asko, laskautar asko, tortzen da egun horretan, obleak erostea. Eta ohitura bezala badago, lantoki eta emateko, eta bai, asko saltzen da. Laskautarrak ohitura hori oso barrun dago. Mantentzen dezu egoten, ez da? Gero, meza bat egoten da, maiketan, hor Donostitik etortzen die Gregoriano taldea, bertako abez batzak parte hartzen dugu, eta goizen zehar plazan, herriko plazan egoten da astoen lehiaketa. Euskal Herriko astoak, 100 asto edo... Ze lehiaketa mota, baina, zer da, dotoretzana, edo karrerak egoten dira, o asto gainen ibiltzen dira kuadrillak, edo... Asto lehiaketa, arraza bezala, arraza bezala, euskal arraza edo, nik horrez naiz jantzia, eta ez dizute bereizketarik egingo. Ibili, izan naiz noiz gaina dazkao, historia ez abogadoen asto baten gainean daula, Bai. Bakizu. Eta, bueno, lehiaketa hori egiten da, eta baita badago beste zati bat, 80. hamarkadan hasi zana, aisialdiako taldeak hain zuzen, Zabopi taldeak, hasi zan, antzesten, iesaldi hori monjak Elizbarrutin, Elizako presbiterion iten zuena, antzesten, 150 persona parte hartze zuen. Eta, oso bitxi eginda, 3 urteko etena izan da horrek, COVID zala eta orain berreskuratu nahi da. Indarra ginatu erzu orduan, ez da? Bai, ze azken finen da... Hombre, ambieste urtean, eta 200 urtean COVID-a da gelditu duen bakarra? Bueno, hemen gauzatzen zut, Beitu, hau botak gordin goizut alderantziz da. Hau da, gero gainetik botatzeko, eta honek enduko jozu hau, eta esne pixkatekin birrintzen hasiko zea bertan, bale? Bai. Bai, lasai, hau utziko dugu gero, gainetik botatzeko. Ez que hemen mingaina eman bertzen eman lana, behar dara, bai, arantxaldi bere, ez da erresa izaten, Bale, hau kanpora, bai, eta orduan, 200 urte horietan, COVID etorri arte, inoiz ez da gelditu, historian ez da hori datzita ez da egun gelditu dala. Ez. COVID ditxoso hori, harrakin ditu, Bai. Ala izan da, bai. Vale, eta orduan, 3 urtean ez da eserreon, eman hori nizakarrontzi goteta. Hemen dago zakarrontzi egie da, arrazoi. Ez da... Ez da egon etenik COVID-a izan da, eta, orain, antzezpen hori, berreskuratzen den. Eta bestela, Eta hau zer hartzen da, laskaon bakarri da, o alboko herritakoak eba egiten dira, o zer da? Bai, goierri, nik esango nuke, goierri,
guztiko jendea etortzen dela. Pixka zauzko euskal jaia bezala eta Bai, algo berri eta behasaindarra asko etortzen die, Behasaindarra asko etortzen die. Zu jatorri behasaindarra dezu. Bai, hola, behasaindarra gani, bai, eta gore handiz gainea. Goizen goiz gainea. Bai, ez da? Bai. Zer da, egun guztiko historia, oi da, zanpatu pixka, igual pixka gehiago botako jo. Bai. Bai, gorzan, marreongoa. A ber, sartu pixkat, a ber. Venga, eman hor pixkat. Venga, eta altza, eta beste pixkat horre eskinan, da... Ez nea bestela igual bai, dantzan hasikoa. Dantzan hasikoa. Bueno, montala bakau, Bai. Venga, hola, txirrik itxarraka. Venga, hemen karamelo egin zaigu. Eta ingo deuna da karamelo, hemen azpin bota. Vale. Eta hor, Arantxa, zenbat herritarrek? Gero herritarra juten dia, hauek behasaindarretan ondo pasatzea, o antzeslanian dana parte hartzen dute, edo zer? Ez. Normalen, herri ekintza da, eta lazkautarrak parte hartzen duen. Vale. Baina giro beresi izaten da, egun hortan, tabernarike, lazkauko festak izango bali bezala, eta behasaindarrak, ordiziarrak, ataundarrak, joera handia due bertaratzeko, bai. Gio esan dezu hor gauza importante diala, bueno, oblean azaltzen dala, gio gero bakit hor elizkizunen bat edo zeote dala, bai, elizkizune da, egoten da, hor beneditarrak eta monjak parte hartzen du, eta esan dizuten bezala, abesbatza Donostitik etortzen da, Gregorianoko, eta bertako abesbatzake parte hartzen dugu. Herriko plazan, asto lehiaketa dau, orduan, gune ezberdinetan, ekintza ezberdinek egiten di. Bai. Eta eguna goiz-goizetik hasi eta gau arte dago zerbait. Bai, goizeko 8etan ja, astoa gora, astoa bera dau lazkaun. Vale. Eta gio esan dezunare bai, asto lehiaketa, zenbat asto agertzen dira bertara egun hortan? Egun bat asto... Egun bat asto bai. Eta dana asto, karrantzako asto, mitigore euskaldun arrasako... Bai. Ze, ona. Eta... Dena botako dut, ez? Bai, guain dena bota, ja birrindu ezula turroia, botako zu hori, eta azukria ere bai. Guain gozoa ingo du, gozo, hau ere bai, dena hori ondo birrindu, eta dena ondo birrintzen zunean. Arrautza guzti bota, eta gero golpe bat eman horrekin, prin, da listo. Hau listo, hau ere bai. Eta entzailu asko iten dira? Nola montatze dituzue? Gero badakite bai, entzailuak eta asko ite dituzue? Gero badakite bai, ze iten dezuela, ez da? Bai. Antzerki berezi bat, ez da? Bai. Antzerkierako, aurrek eta protagonista nagusiak, hau da, Herodes, eta zenbait jendek, beraien saioak egiten dituzte, egun asten zehar, Eta, horren atzetik lan asko dago, montaiarako, arropak direla, eta, hori berreskuratzen. Zenbat denbora egoten da hori kudeatzen? Zenbat denbora? Noiztikan hasten da? Kudeatzen, azarrotik hasten da kudeatzen dena. Taldek sortzen, bai. Eta zenbat jende animatzen da? Jende asko juten da? Gutxi gora bera, pasaden urtetan izan da 150 bat persona. Juntatzen da la jendia, ez da? Bai, ala da. Ondo, zen musuaz horrekin? Bai, ondo, bain, arrautzak zingo ditut, ez? Bai, arrautza sartu, nik hemen hau pixkat nahastu dut, azukre dana ondo nahastu zaigu, hemen indetena da, gainuntzeko osagai guzti bota lehorrak dian danak, botako bertara, eta hau prestatzen jongo naiz. Igual, honekin baino, hobeto ibiliko naiz, bariatxo batekin. Hau hemen utziko dut guain goz, gio pixka berbat sartuko dut, mingainakin hobeto. Barilla esan dut, baino mingainakin hobeto. Mingaina sartu, dena nahastu, masatxo batin, eta hau reposon utziko deu, ingo deuna hoi dena nahastu, eta hori ingo deuna da, laberatu moldetxuan. Denak batea edo banan-banan? Ni banan-banan nahi naiz. Bale, bota, bai, ia denak batea ere bai aldituzu bota, Bai. Hemen masatxo honeko gogortxu ateako da, baina lasa, gero utziko du reposo berri zateu, eta badakandik hor bat beste preparatuta reposon, atzo ingen nula, hau, erreportaia ikusi orduko, lanian jartzeko. Ingo deuna behitu hemen. Hau, olako erresa da, masatxo hau itia, erresa. Eta juten danian irin guztia, ja, pres dakau, reposo iteko. Hori nola dijo? Hau nik, uste dut ondo dobla, ez? Ezin hobe da hori, ezin hobe. Eta ingo deuna da. Hemen jarriko eta hau? Hau, garritxa botako deu. Bale. Hemenazu hau ere bai, horrelaxe. Hau, ez deusikindu gura bakarrik handaka. Hau dena bai, harriko eitea.
Eta hemen ingo deuna da, hau, bolkete esateana, eta labian sartuko dugu. Vale, bai joa, iepala. Dena barroa, esan deun bezala, ura jarri behar diago, Ez erabiltzeko bueltaka, ingo detena da, hemen jarri, ura botako diou, eta hortxe utziko dugu. 175 graduta, eta honek biharko du ordu betetxo bat, Aizu, gero telebista magia egiten deula, ura botako diot, guk gurean jarraituko dugu. Hemen da gauna da, orea, ja, atzotik indako esan dizutela jako hortu duala eta martxan jartzeko ondo. Eta gero hemen dakau bainituak prestatu behar ditugula, in behar dugu, hau, adibidez. Bueno, jungo behar bino lehen da bizipilok hau iten, ingo itugu, laberatuko itugu, eta geokua. Ingo deuna da behitu. Nik emango izu pusketatxo bat, eta erdila emango izut adibidez. Erdila emango izut, mostuko deu, ingo izutena da hemen, a ber, ingo itena da antzeko kateatzeko, indabizi txorixo bat, ingo dugu, horrela, vale, jarriko jo formatxo bat, eta gutxiko era, hola da katenian, neurri antzeko kateatzeko, hemen dikan uste tatea berritutela. Horrek olki ematen da. Olki ematen aldu, bai? Bai, ona, bakizut, nundik andatore, laska bat ikan. Horrela, eta horrela. Eta hemen ingo deuna da, behitu, tronkitok ingo ditugu, nik bat ingoet, Ingo dugu, borobilain, eta bakizue perretxikoan tronkitok, diala horrela, baino pixkat zapaldu eta pixkat horrelago. Vale? Orduan horrela xoa, pixkat handik, ja ustetatea zeitela, eta ni ustet horrela izango zala aproposa. Vale? Eta gero horreik gainean txapela jarriko jo. Vale, orduan, nik mostuko izut hemen pixkat txikitxoak, eta zu olako tronkito egiten jungo zea, vale? Bai. Pastelin alanak bezala, jau, Hau gainea umiekin iteko etxian eta ezin hobia. Gola guztuago jaten due. Bitu, lau hauek hartu, lau hauek prestatu, eta ni txapelak egiten jungo naiz. Eta hau esan da, lehen oite zuten astotxo txikire bai. Oiten aldago hendikan, astotxo txiki? Bai, esken bolaran izan du da, kuadriatxo bat, umetxona, desfilatzen du edo egiten du, herritar bezala, ez du antzesten, baino, astotxo txiki ditze zaio, jauregi aldetik, plaza bitarten egiten du ean paseoa edo, bai. Eta ze itezan egun urtan, paseo txorin eta umiak... Bai, umeak gero parte hartzen zuten, azoka modua jartzezan, da, bueno, umetxoie gero azokan parte hartze zuen, Herodes astotxo handie itezan bitartean. Eszenario bat edo moldatzen da, orduan, Herodes eta interpretatzen edo antzesten nahi dienen, umetxo haue, edo jolasen bidez, garaibateko jolasak egin izan du dituzte, hasieran desfile edo esaten deguna, eta gero parte hartze zuen antzezpen hortan jolasetan. Eta, hoi, esatezu beti iraganian aizea, gaur egun ez daiten? O pandemia hostian ez dain, o ez tezu antolatu hortengo? Ez, egida, badirudi ume horiek ez duela aurreko 3 urte hauek eragina izan do, eta ez du ikusi, eta txintxirika gehatu da. Bai, eta ez da eskatu. Umeke ikusi inbar dute gero eskatzeko. Bai, eta ez duen ez ikusi, hor generazio txiki bat aldu bezala inda. Hori da, 3 urteko eten horrek eragina izan da. Bueno, txikitxoen batek hemendik ez uste entzun duen zerbait, eta eskatzen hasten dian, zuri oso politik atera zaizkizu, baina nahi dena berdinek ateratzen zaizkizu. Zu lasai, gero ingo jotena Nikola pixkat, zurtoina, eta zurtoina luzegi jatea bazait, horrela ingo jot, eta soberan dakana kendu. Eta orduan, xapalago gehatuko zaita azpitikan. Horrela, ezin hobe. Bueno, eta lehenu esan dezu, asto lehiaketa bat egoten dela. 100 bat asto azaltzen diala. Bai. Nola da lehiaketa? Zertan datza zehazki? Ni horregi esan, ez naiz oso jantziez, beste zati baten egoten naiz, eta ez dakit zein zudien... Danen ezin egon? Danen ezin egon. Dudi gabe. Eta ez dakit horko irizpidek, ez? Baina, bai aukeratzen duela, arraza moduan astorik egokiena, edo... Baki dala astotxo bat oso... Hola, txikitsua da, ez da oso onditia. Euskal arraza. Tripa zuri dakala, ez da? Belbeltxa dala. Bai, euskal arraza, bai, izaten duen. Bai, uste dala karrantzako arraza, ez dakit nola ditzen, burro de karrantzano, hola. Bai, baina esate izut, Euskal Herri guztitik, Bizkaitik, leku guztitatik etortzen die, lehiaketa horta parte hartzea.
Ona, oso ondo, ezin hobe. Bueno, eta egun horietan, bakizu argina otar bat jateko batek gabe eta edateko gabe, ez da inola moitzen, ze ukiko deu, ze topatuko deu. Ba, bueno, hor tabernak gainezka goten diegun horretan. Nik uste herriko festa bezala, bete-bete indauten da, bai tabernak eta bai kale guztik. Eta ez da, txosnak, talok, beste gauza topatuko ditu gure bai, talok bai, baina txosnak ez dago joeraik hortarako. Tabernarik egiten duen negozioa egun hortan. Ondo, ini biardare bai, ini biarda. Hau, luzetxoa gelditu zat. Bueno, zu igual luzetxoa ondo dago, baina ingo diuna da baitu, Ingo diotena da, ni beste bioi indioten bezala, luzetxoa, hola, eta geho mutxurra kendu, bale, hori da, bai. Bikain geldituko da, gaina hori bertan jartzeko horrela. Oso ondo. Eta Arantxa, hor, gabona pasatzen dira, eta jendia grina purian jarraitzeu, o zeizate, azkenengo koetia hoi, ose? Bai, ala da, azkenengo koete bezala, lazkautarren zat. Astotxegune amaitu arte, lazkaon egu berri die. Bai, eta baita behasain dordiz, eta esate izuten bezala, Goierriko herri guztitan. Herrian, ze gomendatuko zenun, jendia juten danien area, ze horretan jun berda, ze horretan da egokile iristia area, ez galtzeko gauzak. Astoleiaketa goiz osoa dago. Eta antzezpen hain zuzen ordu baten egiten da. Orduan jendea puri-purin dago eguardin ordu baten. Goiztarra nahi bazea izan, goiztarrak dan harrapatzeitu, lehiaketa ordu baten izaten da, baina 11etan meza nagusie dago hain zuzen, gero abes batzak abestuko do, obleak goiz osoa dare salbentan, eta amaitzen da egune antzezpen lanakin. Eta zezan behar nizun, antzezpen lana, esan dezula, jende mordoa biltzen dela bertan, naztezatea zarotikan, bertako jantzillak, koreografiak, ja antolatuta daude dena, gabarropa horiek batzutan josin biharko dia, berretin biharko dia, onola kudeatzen da hori guztia? Oso ondo dago, kasoin da arropa asuntoa, talde bat berezi badago, urtetik urtea dana txukun garbitu eta gordetzen dana, lixatuta dena, eta erropana. Eta antzezpenena, ja, gidoi bat izaten du, eta horre jende oso jantzie dago, aldaketak egiten dituzte, baino lazkautarrak izan da, nik usten dut gauza berezi bezala interesan die, edo bere kutxuntasun hori jartzen duela. Eta balda olekun bat, Arantxa, balda pertsonaien bat danak berdina nahi duela edo sosketa inberdala pertsonaia hori tokatzeko, edo zenek hartzen du lekuko hori, pertsonaia bakoitzana, zenek auteratzen du. Bueno, borondatez izaten da, baina jendia falta? Protagonista nagusi antzezpenean izaten da Herodes. Eta nik egiesan behar badizut, aitortu behar badizut, Herodesen rola edo papera oso ondo ikendo. Asiek zukiak eta... Eta are egiteu, eta urte askoan beha da, o aldatzen juten da? Ez, beha guztua beste matek hartuko balu paper hori. Baina, bueno, nik usten dut, adostasunez denok beak itean nahi deula. Zeia, erabateko errestasune dauke, interpretazio hortan sartzeko. Eta Arantxa, zu, pertsonalki, urtero zaude antolameketa honetan, o noiztigan zaude bertan? Bai, 35 bat urte, bai. Bai? Bolondrez gisa. Ni jaio naizenetik, orduan. Ni jaio naizenetik hortze zaude. Gaizte, bai. Eta nola zizina, nola dia den dabiziko urretak sartzezea, eta bolondrez bezala zelan jartzizkizue aurrenenguak. Bueno, ez, orduan jende asko parte hartzen gendun. Eta herrigintza nik usten dut garai hartan indar handiago zola, ez? Bai, auzolagunak eta herrigintzak eta auzolanak eta... Orduan, deialdi eitezaren, ni beti prest nengoen. Eta poliki, igual jendea gutxitzen izan da alderdi hortatik, bolondrez moduan. Baina nik usten dut herri txikik hori dola, ez? Zizu errelegu hartzen ordu, no se? Katxiz lamar... Hor dago gakoa, ez? Gaur beste belaunaldik ez duela nahi errelego ikartu. Baina ekintza guztietan. Bueno, ikusi zuen, txapelak inditugu, enborrak inditugu, eta hau guain laberatu ingo dugu. Laberatuko dugu, hemen dago flana martxan,
kontuz ibiliko gea, azpin sartuko deu. Beitu azala nola iten nahi zailan Beira, oso ondo. Eta hau azpin sartuko deu. Oso ondo. Eta temperatura balekua da, eunda iruruita osten dago, temperatura berdina lagakoitugu bilak txiri-txiri lasai-lasai iten. Oso ondo. Eta ni bitartene hau pixkat botatzen jugu naiz, goiera bat hartukoet, eta hau iten jugu naiz. Eta gero batziak bai prestatuko ditugu. Eta ni geldituko naiz. Hauxe, esan dizuten bezala, gelditu behar du tempura bat bezala, bainitu bat igual tempura loditxo bat bezala, Eta bitarten jungo beha, plan bikain batitea, eta zehazki da, gustatzen zaizu paretetek txitxik eta hola ibitzia? Ikustea gustatzen. Ikustea? Bueno, ikustea alde zujun. Eskalada da kasu hontan, eta ikusiko zu leku paregabia. Goazen ikustea. Kaixo, Joseba, zelan, Aitor naiz. Ongi etorri Biguak Espirieseko instalazioetara. Aurreko gunean jatetxea ezagutu zenuen, baina gaur instalazio osoak erakutsiko dizkizut. Ongi etorri. Biguak Experience hainbat gauza ditu, baina garrantzituenak lau dira. Sukaldea, rokodromoa, padela eta wellness area. Orain gaudenean da rokodroma ez da garrantzitsuna eta handiena, eta da, esaten dugun bezala, joia bat. Hemen Euskal Herrian eta Peninsula osoan indoor moduan altuena. Eta dauka lau zati desberdinak bulderra deitzen dena, koloreak ikusten badakizu gutxi gora bera nolako zailtasuna duen. Hau da, bai ume txiki bat egin aldu zenbait koloreak, eskalatzaile profesionale bat egin aldu beste kolore batzuk, hau da, denetarik dago. Gero sartzen zara bigarren aldera deitzen dena autodileiaria. Daukago autoseguradoreak, zu ateratzen zara arnez batekin, eta zu bakarrik koroderekin joaten zara gora, 14 metro dira. Ele koloreak daude. Bai eskalatzaile profesionala, bai ume bat, igo dezake bera bakarrik, eta gero autosegurarekin jaitsikoa da, eta oso divertigarria da jaistea. Iaia igotzea baino. Eta azkena, eta jendeari asko gustatzen zailuna da, kilter deitzen dena. Kilter da horma berezi bat, zezu konfiguratu alduzu aplikazio batekin, nola inklinatu eta zein koloreak agertuko diren. Begira nola aldatzen diren kolorearekin, edo zuk egin alduzu, nahi baduzu, zure rekorrido bakarra, zure txat, eta hemen gorde. Eta hona hemen gure hormarik garrantzitsuena edo bereziena. Zergatik, ze estatu maila osoan altuena delako, indor guneetan altuena. Eta gainera forma nahiko berezia du, zergatik antortxa ditzen diogu, begiratzen baduzuen nolako kolorea eta forma duen, antortxa bat bezalako delako. Baina ez da bakarrik hemen duguna, eretoko gu gastrobar ezagutu zuen alentxoago, padeleko pistak deitzen direna IPF panoramikoak, ze dira garrantzitsuenak orain mundu osoan. Daukagu padbola, zera gauza berezi eta berri bat hemen Euskal Herrian lehenengo aldiz sartzen dena da futbol tenis antzeko bat, baina reglamentatuta pista ofiziala batekin oso berezia, eta hori bakarrik hemen dago Euskal Herri osoan. Eta, badekogu ere, wellness area, gimnasio funtzionala, sauna, jogako klaseak, fisioterapia, nutrizioa. Hau da, hemen etortzen bazar ikusiko duzuna da, Biguak Experience. Etorri alzara zure familiarekin, etorri alzara zure lagunekin, zure bikoteekin, zure enpresarekin nahi baduz etorri alzara egun osoa, eta egin esperientzia osoa. Beti ongo dira, begirale bat edo bi, rokodroma osoan, eta batez ere pertsonal osoa formatuta dago. Prez gaude zuri laguntzeko eta zure eguna ezin hobea izateko. Plan ezin hobea da gauen hauetan egiteko oso berezia eta batez ere desberdina. Bueno, Joseba, gerrik asko tertxagatik, gaurko sauda guztia, Biguak Experience espero gustuko duzula, eta ikusi arte, egu berri hon! Bezarka da handi bat, zorionak, eta jarraitu horrela. Bueno, hemen ikusi izu, esan dizu eta hola berdeko nukula, hola, tempura bat izango bazan bezala. Eta hemen lagunduko jasuna da, behitu Arantxa, hemen jarriko dugu bat. Bai. A ber, saiatuko nahiz, goiera kada batekin, aldeten indena, Hola ingo dugu. Dena tapatzen, Bai, dena tapatu dira dugu. Txak, eta utziko dugu horre horitzen, bale? Ingo zuen burrakin berdina. Eta prestatukoet, gorrilla txapelentzako. Bai, hemen dakatena da kolorantia, bakakizu izaten diala hidrosolubiak edo liposolubiak. Hau,
lipo ez du izan behar, lipo da koipientzako. Bai. Eta hau da bestia, urakin hasteana, urarekin, hidro, hidro. oso ondo. Orduan, hemen botako dugu gorria, pixka botako dugu, gehiago berbau botako jot. Batzutan igual potente egila gelditzea. Eta hori, besti indeten bezala, Ur txorrota txiki bat bota, horrelaxe, nahaztu, eta pixka gehiago berbau, pixka gehiago bota. Eta horrelaxe, jongo gea. Bueno, Arantxa, eta abez batzakin abesten dezu egun hortan ez da? Bai, meza nagusi 11etan izango da, eta kantaka abez batzak abestuko do meza horretan. Vale, eta zu bertan zaude ere, bai, ez da? Hori da. Saltza guztietan zaude, haze. Bueno, saltza ez, bakuitzen norberaren saletasune da, ez? Azken Hoi zure saletasunetako bada orduan. Bai, pixka bat. Osea, ez bakarrik egun ez, urte guztien jutezea bestea, bertara? Ez, egun hortan, astotxo egunen hor parte hartzen dugu, gero beste ekitaldi batzuk egiten ditugu, hortik aparte, baina astero dauke gure ensaioak, Vale. abez batzako, kantaka abez batzan, bai. Eta lekuz herri-zerrire bai biltzen zea abesten daola abez batzakin? Bai, Beitu hemen baten, beitu buelta eman. Alde hontatik ane bai berdia zu pixka toni, bale? Pixka hori bota. A ber, sobratu bazaizu bota. Bai. Vale. Eta, orduan, egun asko, asteburu askotan jute zea, o astegunetan, o segunetan tokatzen zaizu ibiltzia abez batzakin? Asteartetan, zeiterritati, sortzietan. Baina hori ensaiua. Ensaiua. Eta gero abeste ateatzea, bakarrik astotxon ateatzea, o bakarrik... Urten zehar, ekitaldi ezberdinek izaten ditugu, hortarako talde badago, antolatzen, zuzendarik bado bere zer esana. Ze abesti mota abesten dituzue bertan? Danetik pixka bat, danetik. Baina, bueno, abez batza baten nahiko lasaiaga da, musika. Vale. Lasaia. Ez da roka. Aldezu guri kanta abestu hemen pixka? Abez batza da, talde abez batza. Nire nahi solista, Vale. A ber, animatzen zinean, zaiatu nahi, baina... Ni kontralto nahi. Bueno, hemen, geho, txapela ingo jau, berdila, bakargan txapelai. Bai. Horrela botako dio, galdituko da gorri, a ber, beraino. Ze polite. Ze polita, eta ki izten ez bada, o potolo giretzen da, tik. Hemen inorrez da atletikokoa, Gu gaur, beitu, hola jarriko jo. Eta hola jarriko jo, amanita bat izango basan bezala, Beitu, albotatik handi bat botako jo, venga, zu horiek botatzen jun, eta ni hause botatzen jungo naiz. Una, ze doktorek. Atletikeko asko dago hemen, Bizkaitar Mordoba daude hemen kamara guzti Bizkaitarrak dira, eta... Gu giputxi gira, saliak ebai dira, Gu giputxi jagea, Bai. Vale, bota, hori da. Alde hau gehatzen behar zaizu gaizki berdin du, telebistan agatu ondo, vale? Telebistako kondo ikusteko. Bueno, eta kide asko zaudete, abez batzan? Oain ez dizut esango, baino... Ez dakit, 20 pertsona iristen gehan, ez dut kontatu sekula. Zenbagian, gizonezko eta emakumazko, bai. Vale, eta hortaz gain, ze gauza gehiago dituzu? Hobi gehiago, kostaldea tortezea ondartzaldea, edo mendira gehiago jutezea, oso gustatzen zaizu? Gehiago nahiz pasiotzeko. Hobi bezala, nahi loragetzaintza asko gustatzen zait. Lorazaintza? Bai. Ze polita. Nire amake bai daka pergolatxo bat, kristaleskuan baserri ondon, da han ibiltzea bere lorak zaintzen, eta ze lora mota dazkazu? Bueno, orain neguko lora, ez? Biolak, bai, txiklamenak. Vale. Eta zuku diatzen dituzu dana, danan aste dituzu, zer dakazu, etxeko balkoian, baratzatxo bat dakazu, nola kodiatzen? Badauket jarrintxo bat, eta jarrintxon. Jarrintxo dakazu bertan. Bai. Etxean inguratuta, bai. Jangarriak dianak eta hola, jate dituzu goia, bueno, batzu jangarria dia, esan ezun ez dut jaten, ez dut jaten. Ez dezu jaten. Nik miresteko pixka bat. Eta gero baratzare gustatu izan duzat, momentu enten ez dut baratzan lan egin, baina bere garaien, bai. Baratzeuki izan dezu. Bai, burue pixka deskonektatzeko lurrakin kontaktu izatea oso aberasgarri da. Oso, ikustia segertatzen da, nola ekasitizun, gaina pausoak inda lasei ibili berzea, eta bere lekun jartzizu, ez da? Presak ez di ondotortzen hor. Ez. Asia nazea zizea esaten, asia. Asia aldatu, gero nola ateratzen da landara, gero berraldatu. Ze fase gustatzen zaizu gehiena hortikan? Kimuk kendu, tomatek dituzunen. Baina hor gehiena ze gustatzen zaizu? Aldakaitze kendu. Lorak ateatzen hasten dianian, o azitikan ja hor germinatzen hasten danian, o zein da? Netzat dena da politia. Lorea estetikoki politia da. Baina prozesu ebea miresgarri da, ez? Naturak erantzune. Bai, dudi gabe. Bitu hemen, erra flana indeuna, Elkarrekin, erraz, eta turoidu flana. Eta guain gauza bat ingo dugu, bitu hau garbitzea.
haure bai garbitzea, nik perretxikoiek montatzen saiatuko naiz, eta zu turroitxoa bingozuna da, zatitu eta gainetik puisketatxoa bota. Hola, Bai. simple, bale? Bai. Jakiteko zer da Hau utziko barruan. deu beste, Nik hemen jarriko eta hau, eta ber, lortzen deten montaia itia. Leheno esan dut txokolate jarriko joula peatzeko bat abestiakin. Baina ni uste nola guen dikan, guztiz gortu gabe da hon, gainen jartzen bai ni uste peauta geratuko gala. Bueno, eta zure ogibidia zein da, Arantxa? Ba, ni irakaslea naiz. Irakasle zea. Irakaslea naiz, irudi pertsonale familikoa, eta, bueno, ba, bertan Gasteizen lan iten dut, Mendizabala ikastetxen, eta, bueno, ba, Egunero biltzeza orduan bueltarea eta... egunero bueltaka, baino da gauz bat, nire lanbideare ba, asko gustatzen zatena, orduan gusto handikin iten dut, ez, lana. Beti izaten diegora berak lanan ere, baino, bueno. Ikasle txikikin zaude? Ez, larriekin. Lanbide heziketako eskolan lan iten dut. Vale. Bai, eta, bueno, ba, hor, goi mailako ilapainketa eta zuzendaritzako... Ilapainketa, Bai, eta... Zemuz nago? Oso ondo. Vale. Oso ondo. Bea, eskerrik asko, Oso bea ondo. jartzi guta hemen txukun. Bai. Nahi dezunen, antzajun bisitan, gure eskolara, ba, ongi etorri izango zea. Arki, bueno, pixkat, jartzi aldezu hilia eta hola, gabe gelditzen nahi naizta. Ba, hain zuzen, tratamentuetako irakaslea naiz. Bai, Espakapilarra egiten ditutan, Bueno. Bai. Ena zu telefonua, mesetez. Gustoa, nao, nere kopeta ondillakin, lasa, launak. Bueno, ikusi aldezu eze perretxiko inditugun. Oso polite die. Eharrak, Bai. amanitak. Batzu beneno, izatea alusino genua, baina hauek ganorazkoak dira, Bueno, lagunak, hemen txedakau, Dana txikitu inditugun behar du bai, perretxikoak. Izan dut bat dantzan zehola, Bueno, hau lasai Jose, lasai hartu, eta gainean berriro. Oain ez da eroriko. Oso ondo, eta guain hola bota. Bai, gainetik gatza izango baliz bezala, Hoi da, gainen kurruskari bat topatzeko, eta listo. Eta gaur, bosta da, errege bizpera, zemuz portatu zea. Ikatzak arreko izue, edo zeo pari eskatu jozu. Zen eskatu jozu, Beltxorrei, Gasparrei o Baltasarrei? Baltasarri. Nik bai, ni Baltasar eskatu jote bai. Bai, beti da nik. Bai. Eta eskatu jozu aurtenguan. Bueno, ni ez naiz oso eskale handie, baina, bueno, behintzet, ikatza balimada gozoa izan dehila, Vale. Hemen bezala, gozoa. Gozoa, ondo. Behitu zer nolako polita indezun, flantxo hori, ni hemen jarriko jotena da menta horritxo batzuk hauei. Hola, bakit igual behian ez duela eukitzen, baina bueno, hola, landariak izango bazian bezala, mendian nengo bagina bezala, oso ondo. Bakoitzai bat jarriko jau. Ondo. Bueno, orduan. Eta txitxarek hasi altzaizkizu orduan. Txitxarek eguditzen dituzu eguain bosta, bihar zeia, zazpila badator. Ez dakit, dantzan egon goia tripan, ez da? Hor txitxarek, biharko... Bai, ala da. Bueno, Arantxa, azteko eta behin, mila esker etortzegatik. Mila esker tradizio egolan mantentzeagatik. Ea, releboa hemen ningo jaukazu, releboa etortzen dan, gogotxu. Eta hemen txedakau, turroian flana, eta amanita perretxiku beresi hori, jateko goxo-goxoa. Bueno, mila esker. Zuri, gonbidatzeagatik berriro. Aizea, placer batzuk hemen izatea, ondo pasa, laskoa gajun, ondo pasa, eta betikua, ez pasa. Txintxo ibili, pasako gea. Agur lagunak. Agur.